Kaixo lagunok, ongi etorri txorienera. Zer moduz, asteburu, Patri? Motza, beti esatu dutzu berdina, baina eske klasiko ondiat, motza. Motza itxusia o motza laburra? Laburra. Bizkaian motza da, satarra. Bai, ez, Gipuzkoan ez. Motza satarra da. Bueno, satarrak ez direnak gaur ekarri dizkizu egun bi errezetak. Bodakizue, astelenetan, barazki jaleen dako errezetak egiten ditugula, eta gaurkoan bi postrekin gatoz, eta gaurkoan mundu osoantzako platerak itxeitxugu, baina barazki jaliendako aukera daukatela jateko. Hori da. Bueno, eta gehiago esango dizut, nik ekarri duena. Ez dauka esnekirik, ez dauka arrautzarik, ez dauka glutenik. Ze gehiago, ez dauka? Jarri oso. Baina, bueno, osagai pila bat dauzkagu. Eta ingo dut oso tropikala. Azukria bai. Baina ez pentsa, ez da izango oso gozoa. Hemen badaukagu, mangoa daukagu, marakuia sukua daukagu. Azukre hauek emango diote, hauen fruta hauen azukrea izango du. Ze azukrea berez, ikusten duzu hemen almibar pixka daukat, eta hemen beste azukre pixka, baina bestela ez daukat. Normalean hemen izaten duguna azukrerako gutxi daukat. Oso ondo. Orduan ingo du olako marakuia eta mango tarta bat. Eta nik batzuk atzean jarriko zieten veganoa, baina nik, veganoa tontakeri bada, ez zait iruditzen. Zain bat postre daude direnak veganoak, eta ez ditu zetan esan behar. Hau horrela da, eta benetan, osagai desente daukagu, etxean gero moldatzea badago, eta batzuk ez erabili, baina benetan emaitza oso ona da. Nola prestatuko du hau? Lehenengo, txitxiri ura montatzen jarriko du 10 minutuz. Jarraian azukrea bota eta beste 5 minutuz utzi eta horrelako merenge askar bat ingo du. Bestaldetik, almendra irina, arto irina, arroz irina eta koko birrindua eta legami hautza nasi, eta hoien nasiko ditugu koko esnearekin eta marakuia sukuarekin. Ondo nasi, hori hautzen lehorrek den erdiarekin nasiko dut eta merengearekin nasi eta beste lehorren beste erdia botako dio. Laberatuko dugu 170 gradutara 30 minutuz, eta ustutzen atarako du. Gero, eramango du gainetik olako mango krema bat, eta ingo duna mango azuritu, birrindu, iragazi, eta hori gehituko du gero agarrarekin, arto almidoiarekin, irekiten hasten danean, horri botako diogu koko olioa eta lezitina, eta birrindu ingo dugu. Ostutzen utzi, eta gero mauka batean jarriko du. Eta almibar bat ingo dugu, eta horrekin. Moskortuko dugu gure bizkotxoa, gero apainduko dugu krema honekin, mango kremarekin gainetik, eta gero, horako koko txirbila batzuk. Egia esan, osan pila bat, bai, baina gero berez jartzen dituzu egiten gauzak, eta askar egiten da. Hau da koko ez. Akuafaba, ero txitxirioen ura, nik etxean egin dut. Bauka koloria, hori izango notzun, bauka. Egin dut potentia. Egin dudana, ontzi bat txitxirio karbantzu beratu, 3 uranak. Izan dut, ordu bete egosten, iragazi eta ero murrizten utzi du. Eta hau da, egiten du, honekin merenge bat indezakegu. Kusiko zuen, jarriko du hemen, eta merenge geratzen da, benetan. Hori, Instagramenetan ikusitxa daukat, indala 5-6 urte modan eta jarri zan, eta hori jaten zen potoko txitxiruekin. Baina, karo, ez jatzu hainbeste gura ataratzen zezuk, hartzen badozu olako 400 gramoko pote bat. Baseatara gatzu, 1 mililitro baino igual gutxia, borduan, nahi baduzu kantidadia hain, igual bihetxezu, 3-4 poto, eta gero horrek garbantzuak, horrek, babarrun txurixak bezaten daue, onak diela. Oberenak, esaten dute, edozein olako seka, dilistakin da behar jatatzen dela, azkenian behar dugu proteina daukana, ze hor ura eta proteina daukagu, arrautza zuringoa bezala, eta oberen ari da garbantzuena, eta zurixa. Hori da. Baina behar du neko konzentratu izatea, eta, Patrik esan duela, poto batean gutxi daukazue. Eta etxean egin behar duzuena, bakarrik ez egin betiko garbantzuagan txorixoarekin, urdaiarekin, bestela gero postrerako, postrerak ez egin nola geratuko zen. Baina, potokoakin bikain geratzen da. Hemen almibarra martxan jarriko du, Patrik, zandakoa. Azukrea, ura, gero, gure, berbena limonera, deitzen genien guk hau eta berbena belarra, deitzen zaio? Luixa belarra, ez? Hierba luixa. Baina, ez dakit, hor dikorkera, berbena belarra, aukitut, eta, limoia zala eta laranja zala. Honek irakiteko, eta listo, irakin aldi bat, Oso ondo. Eta horrek emangotza, saporia horrek limoiak, hierba luixa, laranjak, emangotza zitriko
hori ez, ikutua. Orduan, kasunetan, mangoa eta marakuia. Marakuia ero, pasioaren fruta. Pasioaren fruta, behitu nik, gaina betidanik pentsau izan dut, pasioaren fruta, izena, satorrela afrodisiakoa zalako, edo lan, frutak emoten sotzulako lako pasioa, edo nik beti pentsaut hortik zatorrela. Ez, fraile zaukaten hor zerekusia. Amodioaren fruta, edo hori, eta misiolari batzuk, Perun deskubritu zabien fruta hau, 17. mendian, eta fruta hau hartu, eta hor badauz, 5 petalo, dauko hor, bere lorak, eta 5 sepalo. Eta hau zen 10 apostoluen erakusgarri. Berez, ez da amodioakin da pasioakin nahaztutako izen bat, baizik eta erligioakin. Nik lehenengo aldia erabili nuena Frantzian izan zen, eta fruit de la pasión. Pani, ze polita, eta gero probatu nuena, pixka mikatza, eta esaten, horrekin pasio gutxi, bota joz, azukre pixkat, ero manguakin konparatuta mangua bada goxo-goxua, da hemen postre honek bai bilatzen du pixkat, ez? Hori kontraste hori, gazigozo hori, gero kokoak egia esan lehundu iten du, eta bueno, baina hasieran probatu nuen, gaina erditi mozte duzu eta hasi batzu moduan, da hola da, likatzua moduan, gaizki izan da, baina muki batzuk ematen dute. Eta ikuste duzu eta esan zen, zer da, hau? Eta bueno, gero, izoskian da esan oso goxua zala, baina bueno. Hasieran lehenengo hori begitik ez da ondo sartu. Nik Ego Amerikan eta probau izan dut, irabiatutan. Eta bueno, gero irabiatuei bazkinean azukre pila bat botatzen dutzean, eta horrekin, kentzen dutza azidotasun hori da, emoten dutza ikutu politxa. Bueno, gaur hemen irina ezberdina euskau, glutenik ez dauko gola esan dugu. Patri, almendra irina. Hau, arroz irina. Kokoa, koko birrindua, hau ez da irina, hau koko birrindua da. Hau, harto almidoia, ez da harto irina, harto almidoia. Eta gero, altzagarri bat. Hemen, gozo gintzako altzagarria. Hauek, naziko ditugu, eta hau izango da, esan dezagun, bizkotxo honen osagai lehorrak, hemen dauzkago. Hemen, almioarra irakindu, orduen ja behin irakin alde batekin, nahikoa daukago, eta honi botako diot orain rona, eta limoi xuku pixka. Oso ondo. Eta hau hor utziko dugu, ostutzen, gero erabiliko du. Zein du? Ostras. Rona. Etorri gaba batean dana. Hau, berbena limoi usaina, hau, belaronen izena, hau nire amamaketa erabiltzen zain infusioak itxeko, eta niri beti etortzen jat, hori, kolonian izena, kolonia asko freskuak eta dienak, horrek usainak eta goxuak eta freskuak, beti iramaten daue berbenan usaina. Beti berbena da laranja edo horren nahazkete izaten da. Asierrein, nire erakutzi. Emoten da, Merengia. Eta saporian nabaritzen da, egia da, gero azukrea bota. Holan, azukrea egia da, ez dala oso atsegin. Ezuk, holan, erakusten botasun hor baitxei. Hori, holan, postre baten aldamenian bota, azukrea pultxo batekin da, ez esan ebe? Eta azukrearekin jaten ezkero esango du. Merengau ezberdina da, baina goxua da. Eta honekin, tortillak eta inaldia, baita holan aizetsuak eta asmakizun bat, enik aurreneko aldia entzun nuenean, gaina txorien egin duen duela 4 urte ero 5, zanuen, hori zeateako da, ataratzen da. Eta asmakizuna izan zen, ze azkenian, nahi zabien, arrautza hartu zabien, da esan zabien, arrautzak ze dauka, da, ura eta proteinia, da, orduan, azizien ikertzen, da, azkenian, hori lekalien inguruan topau zabien hau. Egisa esan, akuajabak edo merengi honek, ez dauka arrautzan proteina beste. Dauka bakarrik eguneko 10, baina, proteina iturri ona da, eta badauz alergia pila bat, jendeak proteinan alergia daukala, da ezin dagoela postreak eta arrautzakin jan, orduan, aukera ona da. Ni hori beti aukerak ematea jendeai eta eskuragarri izatea, iruditzen zait, zorar, eta berdin zait, zerbait izatea, errezeta barazki jaldea, erabili albada, eta etxean egintzazu errezeta hau, esan dagoa, ona daukana da, etxean norbait barazki jalea badaukazua, arek ere jan alduela. Deno jan alduzu hau, honek inondako ez dauka kontraesana, espada, alergia diozula, hemengo osagai emati. Badao jende bat, baita garbantzuei da, erosera alergia diena, orduan horrek ezin du eserrein, baina bestela, beldurga. Bestela, dana aurrera. Nik honen eren bat gorde behar dut,
eta bestea, naztuko dut, hemengo likidoarekin. Oso ondo. Eta, bueno, kokua bebai, kokuan izena pentsatzen gat bitxixa nundik datorren, ze, bueno, kokua etortzen Amerikatik Europara, lehenak izan ziren portugesak. Eta hango kolonuek, ekarri zabinean kokua, deitxu zatzien, koko izena emozotzien, zezkien zan oso hiletsua, da holan borobila, eta basaukan zulo batzuk, eta, bueno, Portugalen eta Espainiako leku batzutan, hakitzu umiak gabetan baitzen ditzuzen monstru horrei da, koko deitzen jake. Ez, loizu, ze koko etorriko da, zure bila. Eta azkenean, horren izen emozotzen. Ze izan holan hiletsua eta satarra edo, holan koko deitu zatzen da, horrezkero... Koko marroa datorrela, eta janingo zaitxola, eta ya, hombre... Eta hola geratu da. Zupentza, gabaz, jungo zien ibiltzen, ez dakit, holako palmondo batean, holako bolandi batzuk, iletsuak eta... Ai, ama, zerrete da hori. Eta hori, jatorrixa, ikertu indiko zen, ze inglesez bebai koko nut esaten da. Eta ontsa esan da, koko, eta nut da... Hau, intxaurrak eta honein nutz deitzen zake. Orduan ez dakit izango da, ez dakit hortik etorriko dan, edo, bueno, ikertuko, baina bitxia. Zerbait baldin badukazue, idatzi hori, txorieneabildueite.eus, eta, zuek zer entzun duzuen horren inguruan. Alatabe, esango zut, fosil zaharrenak, koko zuaitzenak eta, izen diela Asian, ez Ameriketan. Osea, Asiat, bueno, horre, ezkenean dana mundualen bat izan zan, da, ero euskalo... handik zabaldu zan. Nola zabaldu zan. Bueno, hau listo da, eta nik uste dut burrunda de xente eukin dugula, ja? Jendiak eskertuko da, ni pentsatu dut, Merengue ere... A ber, utzi, probatzen, hola naputxo bat. Hemendik hartuko, lasa, La probatu, mendik. Jo, si, bitxu, sartu. Bauka, Esta merengue bat, baina gozua da, testura berdina da, nik testura esango nuke berdina da. Eta itxuran? Eta itxuran, hori pastel bat egiten duzu horrekin, eta, bueno, bat baino gehiago, horra, saltu ingo luke. Hemen, aurrekoan, gurina igurtzi nuen, eta gero irina botani honez itxasteko, solako moldea daukazue. Bueno, gaur, barazki jalentzako egiten nahi ganez, ekilore olioarekin, oliba olio batekin, olako batekin. Margotuko du, gero irin pixka botako diogu, eta hemen jongo da gure nazketa. Labea ja dagoeneko, 150 gradutara daukat, haize gabe, eta horre jongo da ordu berde. Haizearekin iten bauzue, 20 gradu gitxego. Onda berrota. Oso ondo. Esan dut zut, azkenean koko zuaitzak, fosilak lehenak urkitzu zituzten Asian, eta ontxe bada, olako... irudi bat, eta orten jatzuna burura nik esaten badutzut, hori, Indiako ondartzak eta Maldibas eta olako lekutan, beti koko zuaitzak eta orten jatzu burura. Eta 3 mota nagusi dauz. Bata da, erraldoia, hau da, ez da zuaitzak haundixak edo txikixauak izaten dien, baina fruta, aleak, koko aleak izaten dien, eta atalak haundixak, orduan, haundixena erraldoia erabiltzen da, koko olioa ataratzeko, eta bebai koko aragisa. Horrek izaten dira, funtzio nagusixan. Gero dau bat, txiki-txikitsua, ditzen dela, zelan? Txikia. Txikia. Edo zigor. Zutani, koko txikiak izango ginen. Eta koko txikien ura izaten da oso zaporetsua. Orduan ataratzen da, hori, irabiatuak itxeko, da koko ura, hor normalien, horako plastikozko briketan eta saltze itxustenak. Horrek izaten dira koko txikixotan. Batzuk egoten dien, ere fruta den dan, eskenea, Ego Ameriketako bineska die, eta saltzen dago horako koko txikitsuak. Kokua bere hortan, Eta ja zabalik da, horako zuluak eta itxeotzu momentuan, da... edateko prest. Horrek txikisa die. Eta gero dauz beste batzuk, diela hibridoak, eta gustatzen dituzte, bi ezaugarrixak. Hau da, danetarako baditxo dago, eta maina ertainekuak, olioa iteko eta ura baita. Olioa, aragisa, ura, da... Bururen bat zabaltzeko bebai. Hori esan barrizun, ze hor badaukat, kokoak ere badauka horako beste estadistika ilun bat, eta da, urtero, siesta botatzen, ero azpiti pasatzen, buruan jo, eta ez dakit zemat, hildak urtean egoten dira, koko batek, horreka, altura hortatik, buruan emate bain zuelan herri-herrian. Gainera, estadistikan holan konparazio barregarrixa, holan komiartian, beti izaten da, estadistikoki, da, askoz be, probabilidade geixa hau dauz, zu hiltzeko koko baten kolpiaekin,
marraso baten, atakiakin baino. Eta jendeak, ukitzen dau bilurra beti, itxasora sartu Asian eta igual marrasoren bat ibiliko uretan, edo ez dakiz, eta estadistikoki, hori, probablia da, susi ez da nore egotia gustora da, koko bat burua jauzti. Beraz, kontu zibili hori. Keispiakin da, keispia hobeto sombrillakin, aurkitzia. Ero bestela zagarrondo baten azpia. Zagarrondo baten, emango izu, eta segun nun ematen izu, sustotxo bat ero begian ematen bezu. Si ez tatxo luzia hua, hola, apurtxo bat ordu erdixa, igual apura tontatuta, baina... Baina, hor geratuko da anekdotia. Kokuakin broma gutxi. Bueno, da igual, hau nori jauzejakon, hori burura da gravitatea da... hori, Newton izan zen da, ustut, Alberto bertan, hortan ikusi zuela nola zuaitzetik eta tipoak ikatu zuen. Garaikideak dira. Bai, Alberto pixka bat gaztea, baina ez asko zio. Gehitu diogu, hor likidoak eta honen erdia zeukana, lehorren erdia zeukana, eta oin, beste erdia gehituko diogu, eta honi ere poliki, hementxe. Jungo gara, emekitan anazten, eta molde. Aixia esartzeko leun. Bai, hori da. Hala ere, irinetaz hitz egingo duzu, ez, Patrik? Baina almendra irina daukat. Bakizu, almendra irinakin eta ez diela izetsuak eta geratzen, bai geratzen dela, holan, biuna, jugosua, baina aldala, atara diogun, ez, gure garbantzurari atara diogun haize hori, hor lortu duguna, mantentzen dugun. Eskenean, hor, aipatu bidana, lehenzik horrek bota dau koko birrindua. Eta hori, koko birrindua ezin dela inoiz koko irinakin nahasi. Desberdina dira. Desberdina dira, eskenean koko birrindua da, aragisa birrinduta, eta irinakin beste prozesu bat dau, azkenean lehortzeko, eta koko deshidratatu hau deitzen dana, azkenean ezetasuna badauka, da irina beste gauza bada, ez? Da, orduan, postietan eta irakusten duzuenean, irina bada, saltzen dago belardendetan eta koko irina. Hori supermerkatutan oso zaila da aurkitzeko igual haundixetan baina hori belardendetan normalia. Belardendetan. Hau, Patria, azkenean beti esaten duguna. Askotan hemen, saioa beti inbehar esaten dugu, eta berez nik errezeta hau inda daukat, almibar gabe. Eta oso xamurra, eta oso ondo jaten, ez da lehorra bizkotxo hau. Baina, almibar bat kaizki izaionez geratzen, da nire gainera 2 minutu hor sartzen izkiotor, txak, eta almibar bat nola ere. Eta, ondo geratuko jago. Belarra geneukan hor, belar berrik eta euskeunez, baliatu itxen bitugu. Hori da. Ez hori ondo geratzen da beti. Eta gero, irinetan eta, bai. 170 minutu, bale? Oso ondo. Eta, gero, almendra irina irina bizena dauka, baina ez da irin bat, azkenean almendra hartu eta txikitzen da, hau da, espasua aurkitzen, etxean olako prozesadora batekin, hor sartu almendrak, eta birrintzen bozu etxean, hori da lortuko zuena. Berez, arrozakin igual behinik, olako prozesadora ondixetan eta, ez? Arroz irina? Handietan ez dakit, baina kafea eotzekoan nik egin izan dut danetik. Hori bai, pazientzia handia behar duzu, eta neuri txikitan... Sarata be izango da... Bueno, hemen, agarra-garra daukagu. Nik etxean egin nuenean, agarra-garra hautza daukagu, hemen. Etxean daukat agarra-garra, baina daukat agarra-garra malutetan. Ez, beste malutetan. Eta saltzen dute, eta ura daukat. Eta hartu, eta inuena da, hartu eta sartu hor, eta venga, birrindu. Eta 3-4 pasada eman behar izan izkio, baina azkenean malutetako agarra hori, enuen horren fina utzi, baina, bai findu nuen, Eskenean, irina asko, etxean endeik, txitxiru irina bebai, enzeik etxean, almendra irina, da olakoak. Patri, orainoa, gainean eramango duen estalkiarekin. Izango dela orainoan, olako mango krema bat. Mango krema hau nola ingo du? Errez. Hemen dagoeneko neurria daukat, zegero neurria hauekin behar dut justo 400 gramo, eta hemendik batekin da honekin atako. Eta izango da, mango ingo dut birrindu, gero iragazi ingo dut, eta pure hori jarriko dut hemen berotzen, agarra-garrarekin, agarra-garrak emango diona da, olako gelatina, holan puntu gorputza emango dio, eta harto almidoiakin, lehundu ingo duela. Orduan, horrekin irakiten aukingo, gero koko olio pixka bat, ekilore olioarekin inalduzuela, eta hemen daukat, legunean batzeko erabiliko dugun, lecitina, soja lecitina. Ez badaukazue, ez erabili, Bentan, antzera ateratzen da, testura ez da berdina, baina ez duzu ezetan, erotzen ibili behar hemen, ez da izia osai erosten. Oso ondo. Eta nik ez da gizuk erabiltzen duzun irinak, desberdinak, arrozanak, nik olo irina erabiltzen dute asko postietarako, eta nesen arrai olako tortitak gozatzeko guztetan gakola
bueno, olo irinekin eta, baina ez da gauza bat olan, ez dakit, nik geixen erabiltzen irina da, gari irina. Nik gari irin integrala daukat, etxean egia esan, gari irin integrala erabiltzen dut, eta ero bai izaten dut baita harto beltzana. Zein inoiz honek galetero, krepeak egiteko, eta etxean iten dituenean, harto beltzan trigo sarraceno esaten dena. Hau zu gari normalan bai, bexamel bat itxeko edo holan paparrak eta... integrala itxeko. Irin integralakin, berdin. Bai, azkenean, pixka sakarragoa geratzen da pixka, ez da nabaritzen, eta esan, etxean... Oitxuria kontua da, ez? Eta azten zara horrekin, eta beste igual ikusten duzu bestia da bexamela gomat, ez da ino, eta baita ze bexamel zuria hori, ez? Irin, besteakin pixka kolore, pixka temat, baina ez pentsatu nabarituko zen duketenik, eh? Nik bi jo badauzkat birkisa diena, euren artean, eta hori, ibiltzen dian pasta da itxen, pasta itxen etxien, eta behin notzen pasta integrala tomatiaz. Hori bakarrik. Eta ez jakola gustatzen. Baina, ez jatzu guztabi, eta eurak igartzen zabien pasta integrala zala. Ez dakit igual gogorra guazalako, edo zapore desberdina zaukan, hori, pasta zurixekin. Nik egisa zan, hori irina da pasta da, holan, ez dut igartzen, saltziakin badoiaz, da egizaten bada, paparratzuk pasatzeko, baina, baina hori asko nabaritzen da, pasada, holan, nik, umeak etortzen nien etxera, gure etxean tomatea saltza da, tomate saltza. Eta potoko erosten dut ona, eta ez da, kipula, olio, azukre pixkat, ia ezer, eta gatza daukana. Eta gara, oituta daude, beste tomate marka horretarat, azukre pila daukana. Ze tomate nau! Hau, letxe. Tomatia holako izan behar da. Abestea... Umiak profesionalak die hori holako gauzak, ikertzen. Hemen jarraitzen dut, pena da hemengo ikusten nahi naiz, ze zuku erortzen nahi zaizkidan, nahi behar nola pentsatu eta plater batean, da ero hoi dena baliatu, baina, Ezkenean horrek gure dauzan, mangoa bere puntuan dauela, eta egongo dala urtsua eta goxo-goxua. Bai, saporez eta egia da, eta mangoa bada fruta bat, eta, Ontxe, Malagakua dau, bere denboraldi izan ez, iraian eta urrixan egoten da denboraldi izan, eta presio aldetik egisa esan, urte osoan egoten dela nahiko garesti, baina, 2 hilabete honetan, 3-4 eurotara kilua da aurkitzen da leku batzutan. Batzuk eta aurkitzen da, pieza euro baten, holan, ez da, asko egoten basara ikusten. Fruta batzuen presioa nola igau diren ikusita, Patri, gertatzen nahi dana, uste dut mangoa, ez da lain garesti geratzen ari azken aldian, Ni mangoa pila gustatzen galba, akizu, da hori igual, astian behin edo 2 astetik behin hartzen dut neguan, eta han nire fruta dendan saltzen dabe hegazkineko mangoa, hau da, handik etortzen da naia ona. Eta horrek, lehen, ni hasi nintzen erosten egin dela, 4-5 urte, horrek balixo zen, 350 mangoa, pieza bakoitzak. Bakoitzak? Bai. Ontsia, aurten, 5,350. Balio do. Bai. Beraz, igual, 2 astetik behin bada, igual hilabetian behin japiot ontxe, baina ze presioa da, igotzen da, baina ezkenean, kalitate honekua da goxua da, eta zaporean pila bat igertzen da. Ni hor goratzen naiz, Nikaragoan egon ginenean, mangoak eta jasotzen debile ginen, eta hitz egiten, gure gidarekin, eta han zenbatean, eta guri ez dakit, kiloa, ez dakit, orduan 3-4 euro esaten nio, kiloa 3-4 eurotan, eta holan, eta ez, hemen 3-4 eurogatik ematen dizute poltsakada bat, bete eta goraino, eta, eta zaporez, ikusgarria. Oin, berez, irabazingo du. Hori, zuntzatak entzeko, baina berez manguak bestauka... Ez, egia esan, nahi izan ezkero, ez. Nik etxean nahi nuenean, eta pixkat geratu zen, oso gutxi gero ikusiko duzue, eta esan dagoa, komunera jateko arazoekin bazita ditzate, ez zazu egin jau. Zuntza hona da. Bai, zuntza hona da. Lehen, Aquafabara bueltauko gara. Venga. Zehor utzi dugu lan apur bat gordeta, eta gero zerbitzatuko dugu zigorren pastelakin. Eta, nik lehen ahaztu jata ipatzea, nik potokoa egin jotela noiz bai. Eta potoko lekaliek bai, kalitateak eta kalitatea badauz. Baina eskenean ura hori erabili biosunez, da gero janin biosunez,
Gero gogoratu ze esaten zuten zure amamak. Zure amamak esaten potoko lekaliak erosten dozunean, uretatik ondo pasa ur hori ez da guzti zona. Da ontxe, txorienen entzuten dozu, ur hori eran egin biozula. Orduan. Pastel bat inbar dozula. Hori da. Orduan, hori ondo jakin, lekaliak kalitatezkoak erosi bizula, batzuk egoten dira ekologikoak gainera, sigilua daukienak, eta bakarri daukiela. Lekaliak, ura eta gatza. Geroz eta kontserbatzaile gutxi hau auki, azkenean ur hori bebai kalitate handikoa izango da, eta horrekin, kosinatzeko arriskurik ez tozu. Bestiakin arriskua golan besta ez tozu aukiko, baina zaporia ez da guztiz atsegina be. Barruan, jaten zerbait konserbatean dagoena, jateko bada, jangarria dena izan, berda, ez da izango pozoitzu ezin da izan, eta kalterik ezin dizuen. Baina, Patri esan duena, kalidadeak eta kalidadean nabaritzen da. Eta gaina, potoko, garbantzu batzuk ekologikoak, poto batek handiak zer? 2 euro, 3 euro, balio dizkizu? Askoz gehiago ez, ze bestea dira euro eta pikuan erolan daude. Bueno, eski dana igo da. Nik esan gonetzen da, 9 zentimo, baina bai igo di. 3 eurotik ez da igo. 3 euro baino garestiagoa, ez dut aurki. Eta nik olakoak erostik jo, humus ateiteko, eta azkenean, ez dakit, horrek, kalidadia. Bueno, hemen, mango purea aterata, eta oin. Holan janda be. Holan koiaraka da purea, holan bakarri janda ere, Patri, zuk esan duzu. Ingo diguna hemen, eta ikusiko zuen, ondo, normalean ni beti harto almidoia erabiltzen duanean, beti likido batean disolbatu egiten du, baina kasu honetan ez, hasieratik hemen botatzen dugu, hotzean, dana hotza da olako, eta hemen, agarra, goratu, agarra alga badala, eta azkenean egiten diguna da, gelatina puntua emango dio. Gelatina bi motatakoa daude, vegetala, agarra, eta besteak animaliak. Eta agarra gehi bai kontu zibilizari, ni akordatzen az behin... Gramo bat eta erdi. Bai. Ni akordatzen az behin, olako panakota vegetal batzuk egin nauela, baina aspaldi, igual doina 8-10 urte, eta akordatzen az panakotakin. Eta jaten olako, isa, saldeska sartu bez, horrek txikli emoten zaren, edo ze gauza. Txorien egin genitun kombinola batzuk, fruta sukuarekin, eta ero frontenizian jolasteko ondo. Botea ematen zuten, baina eta botea txikia, baina botea ematen zuten. Horren, pentsa, zelako neurria kasu honetan... Zein gotzun tripian horrek. Baina nik, ekarri... Saltoka, ping. Honetako gutxorienen daukagun pisua, ez da horrek zehatz, da, sukaldeko pisua betikoa, baina badaude batzuk diela oso zehatzak. Miligramo danak eta pisatzen izkizua. Nikolako bat badaukat etxean, baketu segatek? Nik horik hartzen du duna. Kosmetika ekologiko lan, getxoan atalezaren udaletxeak olako kursillo bat atzaldietan da zan, hastian behin. Zan, hori, kosmetika ekologikoa zuk etxean eitzeko, eta olako badaukat. Nik etxean hori daukat, eta olako egun berezietan hemen daukadanean, 1,5 gramo pixatu beharrata, hemen soja lezitina 2 gramo daude. Eta besteak ere 2 gramo eta holan baina bapatean batetik 3 saltatzen du, eta hau zehatzagoa da. Hemen pixkanaka ikusiko du. Gorputza hartzen doala, eta irakiten hasten danean botako dugu. Koko olioa eta soja lezitina. Labean gure bizkotxoa egiten, eta ni hemen eragio mutil. Aurten ez dugu abestu hondigan, eragio mutil. Utziko gu, zebestela alesek bronka botakozko? Ja, nola gauen, Utziko gu gauenetarako? Ostiralean, hori be bota behar dugu. Ostiralean, gure zuzendari jaunak izan ezik, denak jan zituzten txal barrabilak. Lantalde guztiak jan zituen, eta haupa ekipo, eta egia esan, esan zuten, goxua da, oso goxua, a ber. Eta, Alberto, gogokin geratu zen, lasai, karriko izkizut berriro, nik harakinai eskatuko izkiot, eta prestakatuko izkizut, Alberto. Bai ez da bila esaten, beraz eingo. Bueno, ez errez, betxo, Patri, ingo gona, labekoa izeman falta zeio. 15 minutu. 15 minutu labekoa. Hau behitu, hasiera irakiten. Koko olioa eta soja lezitina. Hau, ondo naziko dugu, nahi izan eskero, eta baita hobeto izango zen irabia gailuarekin gero. Hau itzaldu, irabia gailuarekin ingo guna da. Birrindu eta oskaiura. Honek gorputz hartu behar du. Ostu egin behar da. Ordurako bizkotxoa inda izango du, eta izango da. Almibarrekin busti, apaindu honekin, eta jan. Itxura ona. Gure bizkotxo hemen,
Gure mango krema dagoeneko gure maukan. Eta, ezer ez, ingo duna da, moskortu pixkat. Moskortu pixkat. Bizkotxua. Bizkotxua. Lehen hartu duzune... Alkoholik ez dut bota. Bai, azkenien. Usain duzun alkohol guztia gaina, alkohola ez dut lurrundu. Osea, itzaldu indo zua, eta orduan bota dio. Orduan, esan edo, honek badauka bere alkohol puntua, baina ez baduzu horrela nahi hartu, eta egin beharko zenukete, ero lurrundu lehenengo alde batetik patxarra erabiltzen duzuna, eta gero bota. Ero bestela, euki irakiten almibarrarekin, baina euki denbora bat. Eta, hau da, bueno, hau, uskortu da, oin? Hori, holako gauzak jan, eta gero apurtxo bat bai gorputza, hori, mugitxu. Eskenean, bai, sedentarismoakin eta hori pasatzen da, eskenean, jendeak itxen daula, bueno, nik ulerzgarri xabe bai pentsatu badala, lanetik atara, kantzauta, eta eskenean, etxera heldu, sofanetzan, eta mobila ikusi edo telebista piztu, EITB bada, bueno, esain txarto. Baina bai, azkenean, telebistan pasa, orduak eta orduak, mobilakin, da olako gauzak. Niri harritxo sostan, nik zuri galdetzen batzut, zuk badakit, oso kirolari xasarela. Bai. Mira, zuk zenbat pentsauko zenun, Espainia mailan zenbat pertsonak itxen dagoela kirola. Aste baten astien ziar, edo hilabete baten ziar. Erdia, eguneko... Kirola ariketa fizikoa zer deitzen dugu. Bai, ariketa fizikoa, azkenean, mugitxu apurtxo bat. Ez da egit, eguneko 50? Gutxi hau. Eguneko 58 ez dau eze bezitzen. Gero, eguneko 40 horrek, gero, zeo zer igual ingo dau, noixian behin igual, ez dakit, bi astetik behin igual mendira igo edo, baina eguneko 58 isa 60 ez da eze behitzen, ez da mugitzen orduan, niri pio eta harritxuz estan egorrek. Azkenean, lan asko bebai dauz, ofizinakuak, gainera, ez zarela bebai zure lanian be mugitzen, eta orduan, bueno. Ez que hori da, kisakia lehen, gare batean, korrek egiten zuen, bai ero bai, eizatu nahi bazuen, ero eizatu eizan nahi ez bazuen. Bai, egisa da, hori da garela, animali bakarrak kirola itxen dugunak, eta hori, badau zati bat, hori artifiziala dela, baina azkenean, ez dugunez beste zeitzen, ez dugunez izatzen edo ez dugunez korrika da hola itxen gure egunerokotasunean, hori azkenean era artifizialian sartu bidogula, eta ariketa fizikoa, beti txorienen, naiz eta elikaduran oinarritu, eta elikadura osasuntxuan, nola ez, eta esaten duela, gomendiakuk, eta beti esaten dugu, ez duzetan kirola izan behar. Ez. Ariketa fizikoa. Ibili, eskaiera kirgo. Bai. Aldozu neinean. Ni froga egiten jarritzen du. Beti txorien ikusten zuen, ni froga egoten naiz laiten. Eta azten naiz are bat, modu baten, gero ikusten du, ezaidala gustatzen, eta beste batera gustatzen. Ondo geratu da baina. Bueno, baina, sin más, una txiki. Eta kontua da, zerbait inbar da, muitu inbar gara. Ze azkenean, matematika kontua da, Patri. Zuk, gorputzan sartzen baituzu, 2000 kaloria eta erretzen badituzu 1000, hor matematikak ez diataratzen. Ez da alderantziz, ez da, Galde dut eunekuak gora eta eunekuak bera, zenbatek, gizonezkuek, pentsatakat, 2030an, ez? Bildurgarri, 2030an, zenbat pertsonek, gizonek, pentsetan dozu, augiko dauela, gehiagizko pisua. Gehiagizko pisua. Euneko 70. Aztakeri bat irudit ez. Aztakeri bat da, baina euneko 80 da. Bai, emakumiek euneko 55, eta gizonek euneko 80, kalkulatzen da, jarraitzen badugu gaur egun bezala. Aztakeri bat. Eta tendentziak, horra jotzen da, beraz, zaindu biko gara. Bai, eta ez da lan, guk ez dugu asmatuko oin ezer hemen berria, Azkenean behar duguna da, osasuntxu jan, zerbait, ariketa fiziko, pixka dein. Betxu honek, ez dauka glutena, azukre gutxi dauka, betxu, postre veganon bat, gero txorien ikusi, telebista itzali, da, pasietan jun. Bai, eta ze garantzitsua dan, baita buruaren zetore, jan, beti aldala, konpainia honean, ze munduko janari honenak, konpainia espada ona, eskasa, eta bokaio zistrin bat, lagun hon batekin, ero familikoekin, gauza hundia. Zaporerik onena. Hemen daukazue, hombre, itxura holan da malfati pixkat bada, baina, egia esan, nik krema probatu dut eta erra dago. Gure mango eta marakuia
pastela. Jarrikotza da, koko birrindu putxoa gainetik. Gixa, hau? Bototza. Hau ez dakit daukaten buruan. Zuba ezpako, jara. Zenik konfiantza daukate zure postean. Ikusten da, ja, moskortu dugu, baina da ere, bada... Oso goxua. Boa. Tropikala era bat, bapatean hemen Brasileko eta inguru horretako fruta guztiak gure hau zapoian bueltaka. Pasatu ino. Poetikoa sabizen da, baina egisa da. Bueno, zukin dozu, ez da hain malfatia gogoratzen dutzu dugu zen, txarto edo format satarreko honek inokiak italiarrak. Nik malfatia nik guztote ingotela. Ikus dezagun, niko entxe brownie veganoa. Eta astelen veganoak ditugunez hemen, gainera gaur astelen vegano gozoak. Zenik bai beste postre bat ekarri dut. Eta kasunetan hori brownie bat, txokolatezko brownie tradizionala, baina veganoa. Hau da, arrautza... Browniek ez dakite, esnia dauki? Arrautza eta gurina, gehien. Arrautza eta gurina. Gurina asko eta arrautza gehiru lau bai, eta baina batez ere gurina asko. Hori da, orduan, nik hemen koiperik gainera ez da usartzen nik topa duten errezeta honek, eta, likidoa edo ura da dana itxastuko dauena, emangotza, edari vegetalak. Nik edari vegetalak kasunetan aukeratu dut arroza eta kokoa nazten ditxun bat, baina, hori, zuek etxien aukitzen duzuena, kokoana, almendrana, geixen guztetan gatzuena. Kontakotzut zelan ingoten, bakitzu postriak izaten dira beti nasi, bildu, eta nabera, baina gero gainetik ingotzatolan saltza bat, errezeta lusatzeko edo apaintzeko. Lehengo ingot, irina, panela, kakao hautsa eta legamia nahasi. Gero edari vegetala, vainilla eta intxaurra gehitxu, berriz nahasi eta 20 minutuan 180 gradutara. Gero txokolate saltza bat eingo Maria Bainuan ekilore olioa, kakao hautsa, siropa apurtxo bat edo estixa eta laranja azala gehitxuz eta gero brownisen gainean botakau eta zerbitzatu ingo. Zein zaizki gustatzen browniak? Altza deza deskua. Ino bezi, dana gustatzen dake browniak, ez? Browniak, azkenean, browniak ja ez dakit zenbat inditugu, txorienen pila bat inditugu, eta, badaukate hori, ez pixka pekatu browniak jate zurien beti olako sentsazio hori pekatu pixkat iken ari zaela, zen normalean baita azukre aldetik eta neiko altzatuak izaten dira, eta... Gainera ez da, holan, bizkotxo bat txokolatezkoa igual, azukre kopuru bardina dauka, baina, eske, browniak eretzen die, umelak, barrutik esia... Txokolate pila bat dauka. Gurina, karo, esia geratzeko, gurina be beldurga botatzen dute. Hemen gurina beharrean, inalko genuke baita margarinarekin. Badaude brownie errezetak, margarinarekin, beste batzuk egiten dute aguakatearekin koipea sartzen duzu, krematxu uzten duzu, eta egia da, probatu duena badaki, ez daukatela aguakate zaporek, txokolate musakin izan ditugu txorienen, aguakatearekin, eta zoragarri geratzen da, eta jendeari esan ezean aguakatearekin induzula hori, ez da nabaritxure. Ez otzun sinistuko. Keba? Nik kasu honetan, browniak normalia hitxe ditut txokolatia, hau da, txokolateko gorraekin, da txokolatia agurtu da horan, baina honekin kakao hautzak ere eitzen dut. Beraz, hementxe, hori, olo irina aukeratu dut, gaur bagabizen holan, gluten barik eta errestak itxen, oloak normalian glutena badauka, beraz, glutenik espado zuen nahi, saltzen dago bat berezisa, olo gabeko, gluten gabeko, olo malutak edo olo irina edo danadarako. Beraz, hortan bebai, fijauz eitxez eze, batzuk ez, oloa, oloa emoten dutzi, propietate miragarriak da, olo irina dela, munduko osasuntxuena, ez daukala ez ebez, ez da, eta horregia da, ez da la berdina izatea intolerantzi bat, gluteneri intolerantzi txiki bat esan dezagun, ero alergiko izatea, zeliakoa izatea, eta orduan batzuei oloak ez diez zerriten, nahiz eta glutena izan, da beste batzuei bai. Orduan, hori izan da, nik uste dut, eta gainean, zeliakoa dena badaki zer jan alduen da zer ezin duen jan, orduan alde hortatik, nik uste dut. Badakila, gero, jende pila batek, gaur egun, bere burua... Zebota duzor, Patri? Vainilla. Kafesina egin duzula pentsatzen. Emoten dago, ez da. Vainilla estraktua da. Vainilla likido, ez? A ber, dana botasik hemen batera. Jende asko esaten dau. Eta medikura joan baino lehen, bere burua automedikatzen dau da, esaten dau.
ni eske hori, glutenai alergia daukaz, ez dakiz jaten duen da, ez glutenik ja ez dut hartzen da. Norbaitek esan dut, zuk ezautzazu zure burua. Entzun dute ondokoai, bizilagunai, ero lagunai, berai hau iten jate zuten, nik ere antzera izaten itzen, makarroia jaten nituenean, Nikola nabaritzen duten, kriston puskarrak eta pustuta, hori da, seguro zeliakoa zarela ez da izan. Eta jende pila bat dago, froak egin barik, hartu eta hasi dala, ez, ni zeliakoa naiz, eta ezin dut, holako glutena jan. Ez aizu ezer gertatuko ez jatearren, haizu, baina, nahi dut esan, hortara iristea ere, profesional baten eskuetan jarri, eta arek esan dezala, zer zaren, ero ez. Gero, browniek zaukie? Txaurrak, horrek ematen dut ziren, hartu. Txokolate maluta txuria. Pusketa bat hartzen duzunean, da, txaur bat, hori da, oso goxua. Beraz, nahazketia prest, ontsa ingo duguna da, potetxo baten, nik zuliko pixa bitzu da, gurina jarri baina hauekin nahi dut esan, silikonazkoak ez dute behar, ez dute... Utzia purtsoa jaten. Jarri, noski, eta baina kalitatezko olio bat erabilita, emango diozu, oetu ingo duzu, gure zetan, noski. Broxa nahi duzu? Bai, mezadez, eskerrek asko. Broxa. Orduan, bai. Eta bestean nahi ez, nahi dut esan, izaten moituzuen metalesko betiko horrek erretilua labekoak, oiei, nahi ez, koipe bat eta irinarekin olako geruzain da. Silikon askoekin, espadaude asko erabili dituzula, batzutan itxasten da, baina normalean, oiei, eta, batzuk badago jende bat, beldurra, etela ez dutela, hori temperatura hunditan labean, hori ezin da hona izan, katxarra hauek ere labean, kriston temperaturak, 200 gradu asko aguantatzen dituzte, eta, ez da, kaltegarra izango bazan, ez zuten salduko. Eta gaur egun gainera kalitatea bebai dauz, da plastikoak eta silikonak bebai desberdina dauz. Baina, ni uste da... Pasako zazu katu mingain bat. Saltzen dutena... Hau dena, aprobetxatzeko, ez? Hombre, noski, mesedez. Txokolate asko dauda. Katu mingaina ero miserablea. Ostele, holan, gozogintzako munduan, miserablea ditzen nahi. Pasatu idazu miserablea. Dan hartzen dagoelako, ez da? Horrek ez da guizten, ez da. Eta katu mingaina, katurik ez duzuenak ezautzen ero, katuaren mingaina oso latza da, eta garbitzen nahi dienen platera holan pixkat, saltzarekin ero, ikusten duzue, itxatzi egiten da saltza bere mingainen. Da garbitzen dute, katu bate bezala, txakurra bere neko, garbitzen zuen ondo. Txakur katu mingaina. Bai, hori da. Hau, sartuko, 20 minutu, 180 gradutara, eske gure notzan kamari emoti baina, ez tozta joku emoten olen dara itxeko. Berez, hau, 20 minutu, 180 gradutara, eta segitxuan gauz. Gainiko saltzea itxeko, eta jateko. Venga. Bakit, zigor, ez daukara munduko itxura goxuena. Baina, browniak orokorrean niko itxuzea dira, Patre. Gero jartzen izuten mostutan, laukietan, holan... Horizea, niri hobeto sentiarazteko, eskerrik asko. Ez, Holanda. Browniak itxura bintzat oso politia ez dute izaten. Gero, esan dago, osoikoa da, laukitan mostu, eta horrelako menditxo batean, holan adreiuak izango bazien, baina itxura, zen dezu, zatea. Eskerrik asko. Goxua da, ez, Patre, egia da. Ontxe, gainetik eta botateko da, igual, disimulauko da haren itxura, engotolako saltzatxo bat. Lehen esan dutzen Maria Bainuan, baina, zu bizian bebai indeike. Maria Bainuan igual, aproposagoa da, txokolatia satitan aukitzen bozue, urtzeko eta hobeto. Baina, kasu honetan bebai, egingo da. Berez, ekilore olioa, edo koko olioa, hori nahi dozuena, estia edo siropa apurtxo bat, kakao hautsa, eta gero, batzuk saltzen dabe, hori, denda espezializatutan da, saltzen da laranja esentzia. Eta nik, laranja saporia emongotzat... Azalarekin bera. Azalarekin, hori da, hau jetxingo. Bai, azkenean hau, ez, laranja lore ura, azarrero esaten da, hau erabiltzen dela... Gabonak konturatzen garenerako, hemen apainduko izkigute kaleak. Ikusi txuia turroiak, polboroiak, oparixen, iragarkixak, undiendako postaiuna da. Hor dago Antxon Telleriaren txiste txarra, Eibarren argi guztiak jarri beharren kendingo dituzte. Holan gau espolitxau ikusten da, herria. Koitxaua. Hauria, nirea ez da, Claro, hori esaten du, ia 2 metro dauzkan tipo batek. Nikolako txiste bat ezin dut esan, akatuko naute. A ber, ez da arrasate bezain politia, baina, Baina, gobetzen doa. Hementxe, gaiz aldatuko dugu. Hementxe, laranja apurtxo bat, eta behitu, ez dakit gainetik bota, Pero razioari igual, Razioari moztutari gainetik. Ez errazkoakin igual.
botako zau. Orduan, holako satitxoa jarriko hemen. Barrezka ia edo? Ez du, okerreko tokiti juntzait. Hau zuretzako. Lehen lapurtu dizudan intxaur bat. Txaurrak hori badukate, gero hor geratzen di estarrian eta... Eta hori gero guretako, eta beste plateroa da guretako. Bai. Honei. Gainetik. Guri hemen. Gurosuna. Txiki batean. Gurosuna. Hemekin gotza hemendik. Hau. Joieratxo bat, eta gero ekarri hostie marrubi bat. Hortutik. Gure hortuko, bai. Bai, gure hortuko marrubixa. Ez da sasoia, baina txorieneko baratza olakoa, eta oin, egia da, marrubiak tomateren bat... Ez, tomate hori daude... Ez, azelga bikaina euskau. Alberginiak ero baita, osonak, eta zer gehiago? Bueno, alberginiak inalez, ditzat. Eta kalabazak, bai, kalabazak kristonak. Hala ere ikututa daude, ez da inorri izan da, baina norbaitek ikutuen bat eman die belarra mosteko gara. Bueno, hemen txeguretako gainera, behitxu, ingo, berdin-berdina, txokolatia gainetik. Zelan aurkitu duzu brownia? Kasualitatez txokolate saltzapila baten azpian. Bueno, zuretako hau behitxu. Lehorra, saltzari barik, ala. Ez, pizka, biteli. Oso karakterra dugan emako. Hau gure brownie veganoa. Eta ointxe probatzera. Artu hor zuretako? Ez, marrubia nik fruta garri, gara. Bueno. Urriko marrubiak. Basora garri. Bixi. Eta ditu laranjak ematen dutzen ikutu, Bai, behitu. Laranja eta txokolatea oso ondo eskontzen dute. Bikain. Bai, eta saltziakin, ditu hau, brownie malfati hau, ondo atara jaku azkenean. Beraz, bixar martitzena, aste artea. Eta hemen izango gara, beste bi erzetakin, Patricia Biteli, eta zigor. Bier arte, agur.